Zergatik ohoratu izanda Santa Agata Maltan ia milazas piehun urtes. Agata Siciliaco, familia aberats eta noblebaten jaiozen. Cicitatic escaini, zion bere bizitza Christori. Quintianusec, Cataniaco, erromatar gobernadoreac, bere emaste izateco escatu zion. Agatac uco egin zion. Areman orenuco agatic aserre. Quintianusec agata atic silotu nahi izan zuen desio emperadoriac Christaven orcaco hazar penare garean. Agata Siciliatic maltara ihes egin zuen jazar penetic ihes egiteco. Uste da gaur egungo rabat ondoko katakonba batean babestu zela. Egunak kryptan ematen zituen, otoits egiten eta Kristau fedea irakasten. Esan gabeko errebelazio batek gidatuta bezala, Siciliara itzultzen zen ingurukoen aurka. Arreman sendoak aserre. Quintianusec agata putetxe batera bidali zuen bere espiritua austeko. Ala ere tinko mantendu zen. Asere bizian, gobernadoreak bularak mostu zizkion. Ala ere, gobernadoreak berriro torturatzeko agindu zuen. Bi ehun eta berrogeita bateko otzailaren bostean, agatak bere bizitza martiri gisa eman zuen espetxean. Mendeak aurrera hoan ahala, hendeak Santa Agatearen babesa bilatzen harraitu zuen. Baina aien fedea laster berriro proban harriko zen. Mila bostehun eta berrogeita amaikan. Juan de Homedes maisu andiaren agindupean. Malta otomandar indarrek eta barbariako korsarioek erasotu zuten. Mojak otoitz egiten ari zirela. Santa Ageda agertu zitzaien aurrean. Ark esan zien bere estatua iriko aresien gainean altxatzeko. Jendeak Santa Agatearen estatuam dinako harresietara eraman zuen. Otomandar flota erretiratu egin zen. Mehat shua amaituz eta bakea maltara itzultzea ahalbidetuz. Askoren ustez, Santa Agatek medina babestu zuen. Mila urte baino gehiagoz, Santa Agatekiko debozioa Europan zehar zabaldu zen. Maltako kriptan babesa aurkitu eta otoitz egin zuen. Martirioaren ondoren, bere fedea bizirik iraun zuen. Iendeek bere babesa bilatzen harraitu zuen. Kriptatik kriptora. Santa Agatak inspiratu tako aktibo digital bat. Agata, kriptatik kriptora.